Duela hamarkada batzuk, bere baitan biltzeko garai honetan ohikoena familiek gehien bat katolikoek Jesukristoren heriotza eta berpiztea oroitzea zen. Gaur egun, aste santua noiz iritsiko irrikan gaude aisialdi egun batzuez gozatzeko. Hala eta guztiz ere, mendebaldeko kulturaren imaginarioan dago Jesusen irudia gurutzean. Euskal Museoetan gordetzen den margolan ospetsuenetako bat da Jose de Riberaren Kristo gurutzatu hau, 4 hiltze baina oinak gurutzatuta dituena. 20. mendearen erdialdean, oraindik ere gaur egungo belaunaldi gazteenentzako ia ez ezagunak diren baitaretza egunak bizitzen ziren aste santuan. Diskotekak eta antzokiak ixten ziren, zinemetan eta telebistan erromatarren eta Jesukristoren bizitzari buruzko filmak baino ez zituzten ematen, eta irratietan musika erlijiosoa baino etzen entzuten. Zeremoniak, penitentziak eta baraualdiak areagotu egiten ziren, eta Garizumako ostiraletan etzen haragirik jaten. Hori bai, 16. mendean, txokolatea Ameriketatik ekarri zenean, Paulo bosgarren aita santuak esan zuen txokolateak ez zuela baraua hausten. Gaur berriz, oporrak erreserbatzen ditugu hondartzan atxeden hartzeko, mendian ibiltzeko edo hirietan paseatzeko. Eta badakizuen hori zor diogun ostiral santuko prozesioen handitasuna? Jose lehenengoa Bonaparteri. Frantziarrek aste santuko prozesio guztiak desagerrarazi nahi izan zituzten, baina kontatzen dutenez, kofradien eta herritarren erresistentzia hain handia izan zen, azkenean haietako bat onartu behar izan zutela, ostiral santukoa. Ondorioz, kofradia guztiak eta pausu guztiak egun horretan ateratzen ziren. Fededuna izan ala ez, praktikantea ala ez, argi dago gaur egun aste santuak gozamen eta atxeden kontzeptu berri bat iradokitzen duela.